Tresna prest daukagu, normalizatu gabeko hizkuntza batean eduki dezakegun bezain prest. Orduan, zer gertatzen zaigu, orain sozializatzeko maila guztietan resonantziak ajarik ez daukagula. Erdera ikasteko ez dago inolako arazorik Euskal Herrian. Ez gaztelania ikasteko, ez frantsesa ikasteko. Musika, telebista, filmak, youtuberrak, nahi haina dakazu, ikasteko denbora guztian, etengabe, modu informalean gainera, ikasten ari zarela konturatu ere egin gabe, esamoldeak, hitz berriak, danak. Euskerak ez dauka, uler dezagun zergatik kostatzen zaigu gehiago esate baterako euskeraz irakurtzea, erderaz irakurtzea baino. Alde batetik, behiratu diezaiogun tresnari berari. Ondo egiten ari gara batua, esote dugu malguagoa behar, errexago beretzeko edonork, edozein dela ere bere euskalkia esate baterako. Igual malguago egin behar dugu. Igual pentsatu dugu batua kajoi estuagoa dela den baino, benetan, igual aurreiritzi batzuk ditugu horren inguruan, nire ustez bai. Esate baterako oso errex esaten dugu hori euskalkiko hitza da eta ez da batukoa. Seguru zaude, zenek esan du. Eta gero jendearekin hitz egiten desunen, baina hori ez da, edo hori ezin da idatzi, edo hori ezin da esan ez dakizeko, testu inguru formaletan. Bueno, ez dakit, hain seguru gaude, eta bestetik euskerari buruz ere, iruditzen zait euskerari eskatzen dizkiogula oso gauza xelebreak batzutan. Beste hizkuntzei eskatzen ez dizkiegunak. Esate baterako euskerari eskatzen diogu garbila eta jatorra izatea. Bueno, garbila, ez dakit, esate baterako ahozkoan normal esaten diren gauza batzuk artifizialtzat jotzen ditugu gero batuan ikusita, estandarrean ikusita. Alde batetik dakagu estandarra eta euskalkiak, eta bestetik dakagu erregistroak, jasoenetik hasi eta gordinen era iritsita, ez? Horiek denak gurutzatu egiten dira, orain ezin dugu pentsatu. Estandarra erregistro jasoarekin bakarrik ezkontzen da. Ez da hala gertatzen. Baina ez euskeraz eta ez inongo hizkuntzatan, esan nahi dut, estandarrean eta lagun artean aritzea hori munduko gauzaik normalena da. Iruditzen zait tresna ia egokitua dakagula, doitua, eta orain iztunon artean pixka batean gelditu eta gogoetan egin behar dugula, eta lasaitu eta pentsatu. Bueno, hemen mugak ez dira nola esango nukenik, hain irmoak, dena nahasi egiten da neurri batean, eta batuak balio du lagunartekorako, eta batzutan euskalkia ere izan diteke jasoa.